Arratsaldeon, ongi etorri denoi Mondragon Unibertsitateko alumni zikloen solasaldi honetara. Gaurko gaiak hezkuntza eta inklusioa izango dira. Arratsaldeon, Maili. Arratsaldeon. Hemen daukagu gaur gurekin Maili Etxabe Barrutia. Maili, 26 urteko Arrasateko lankide, lagun, nada. Ikasle ohia, formazioz lehen hezkuntza graduko ikaslea, hezkuntza berezian aipamena injakua eta ondoren entzumena eta mintzaira aipamena injakua baitza. Bueno, igual zure bilbide profesionala pixkate kokatukot eta gero ja, gure gaixa dan inklusioaz berbengo dugu. 19-20 ikasturtean hasi zinen lanian ja, tutore moduan, 4 hilabetez. 20-21 ja Angel Ganibet ikastetxean aholkulari moduan zinuan ikasturtia. 21-22an Samaniego ikastetxean laguntza irakasle moduan jardun zenduan. Eta gaur egun Marrundiako eskola txikian aholkulari figurakekin, baina bizkat danetik egiten, ez da, Maili? Bai, hori da. Oso ondo. Bueno, asmoa izango litzake bizkatez, gurke askotan hitz egin dugun moduan, hezkuntza eta inklusioa, ikasle guztiak leku eukiko daben eskola horretaz jardutia apurtxo bat, ez da. Igual kokapen bat itxearren, eta inklusiora zuzenian pasau barik, bai merezi da igual historieko txikitxo bat itxea, ez da. Ze bada igual gai bat gaztia dana edo inklusioan gai hau, edo ikasle guztiak eskolan egotearen gai hau, 70. hamarkada inguruan hezkuntzak hartzen dago giro bat, eta ume guztiak eskolara bideratzen ditu, ez da? Ume guztiak, behintzat produktiboak diren ume guzti horiek, ez da? Sasoi horretan sortzen dira erakunde espezifikoak, familiak eta ez, bideratuta, gutxi gora bera, eta horre jazten gara aldarrikatzen edo kolektibo desberdinetatik hasten dira aldarrikatzen ume hauek ere badutela erantzun premia bat, ez da? Erantzun premia hori espezifikoa eta terapeutiko baldin badabe, apur bat rehabilitaziora bideratuta, ez da? Alatabe hor badaukagu ja, 80. hamarkan, 80. ja gehiago, eskolak bueltatxo bat emoten dauz, nazioarte mailan azaltzen dira, Warnock txostena, Salamankako deklarazioak, oso importantiak normalkuntzan urratsak emoteko, eta gure ikastetxeetan integrazio garai baten sartzen gara, ez da, Maili? Eta hor bai ikusten da, ume guztiak egon behar direla eskola, eta itzen da alegin bat, testu inguru normalizatuetara umeak gerturatzeko, ez da? Integrazio mota desberdinak agertzen di hor, fizikoa, soziala, apur bat. Urrats importante bada, eta pauso handi bada normalkuntza prozesu honetan, baina ondinokon be, integrazioa asimilazio prozesu baten gisa ikusten da, ez? Badago eskola bat dagoela diseinatuta batzurendako, eta beste guztiak sartzen dira eskola horretan eta egokitu behar dira horretara, ez da? Eta, hori bada, 80. hamarkadan lokse sartzen da, urtetxo batzu pasau die, gu pasau gara hoi edanetatik, baina urte batzu pasau die. Eta egisa da, printzipioz, gaur egun inklusioa badala, ahotan darabilgun hitza behintzat, ez da? Eta gure txosten guztietan, hezkuntzak inklusioa darabil ahotan, departamentuak, eskoletan, txosten danetan inklusioa saltzen da, ez da? Baina, zalantza hondisekin ondekan, desberdintasun egoera horrek mantentzen diela. Igual, ez dakit partekatzen duzu, ni botako dote, askotan klasetan eta hitz egin izan dugun marko txori, nola ulertzen dugun guke inklusioa, eta gero igual esango doztazu ia eskoletan zer dagoen, ez da? Guk unibertsitatean erabiltzen dugun markoa eta realitatea zenbateraino bat datozen edo ez da? Eta igual horra klaratzearen eta danok importantia da ze esan nahi emoten dutzagun hitzai, ez da?
Danok hitz egiten dugu inklusioaz, baina zer ulertzen dugu inklusioan inguruan, ez da? Eta horri importantea, guri iruditzen jaku behintzat, fakultatean eta taldean asko lantzen dugu, daukagun igurikapenen araberakoa izango dela gero gure praktika. Orduan, niretako segun eta zer dan inklusioa, nire praktika hori betetzeko bilatuko egingo dut, ez da? Eta zentzu horretan, guk inklusioa prozesu moduan ulertzen dugu. Inklusioa ez da lortzen, inklusioa ez da bera helburu, baizik eta inklusioa prozesua da, ez da? Eta prozesu horretan ez, erantzun emoterakoan eskolan dauden kide guztien ongizatea bilatzen daben prozesu bat izango litzake, ez da? Testu ingurua zaintzen dagoena. Komunitateko kide guztien ardura da, komunitateko kide guztiak ondo egotia. Hori izango litzateke prozesu inklusibo bat hasti, ez da? Eta prozesu horretan bilatzen duguna, etengabe eta ez gara sartuko marko teoriko sakonetan, baina bai gutxienez ez, oinarri-oinarrixetan, ikasle guztien, edo pertsona guztien, edo familia guztien, edo langile guztien, presentziaz, parte hartzeaz eta garapenaz gabitzela, ez da? Ezinbestean presentzia, partaidetza eta garapena ziurtatu behar dugu, benetan esateko pausuak emoten gabitzela testu inguru inklusiboetara, ez da? Baina, klaro, presentziaz hitz egiten dugunean, esan geinke gaur egun, legez, ume guztiak egon behar direla, ez? Derrigorrezko hezkuntza behintzat, eskolaratuak, eta orduan presentzia bermatuta eukiko ginuke. Partaidetza, hor badaukagu zalantzak, eta igual hortaz hitz egingo dugu, ez da? Eta lorpenaz ere, ni oso kritikoa naiz, eskolak espero baldin bada, ume guztiak momentu berean gauza bera egiten egon behar bidirela leku berdinera iristeko, inoiz ez dugu testu inguru inklusibo eta hitz egingo, ez da? Markatzen ditugulako lorpenak bakarrik kide batzuk lortu aldituztenak, ez da? Eta nik uste dut oso lotuta dagoela gizartearekin berakin, ez? Gizarte nahi dugun, halako hezkuntza, ez? Daukagu, martxan jartzen dugu edo halako. Hortaz, nahi duguna baldin bada, gure ikastetxeetan formatzia teknikoki onenak diren pertsona horiek bakarrik, hor desabantaia abia puntuti daukagu, ez? Hortaz, benetan nahi dugu gizartea inklusiboa izatea, hori da niri sortza jaten lehenengo galdera, ez? Eta hori baldin bada baietz, hezkuntzan gauzak aldatzen joango gineke, baina hor zalantza baldin baditzugu, igual ja lehenengo, ez dakit nidozun zeuzo komentago honen inguruan, Maia zelan ikusten dozun? Bai, esan dozun moduan ez, gure txosten edo dokumento eta gure speech teoriko hortan, marko inklusiboa oso presente dauko, ez? Baina, gisa da gero, eskoletara zoi ezenien, realidadia ez dala hori. Nik uste dut, geroz eta saiakera gehiago egiten ari garela, benetan gure ikasle guztiak kontuan hartuko dituen eskola bat eraikitzeko, baina ondion hortara iristeko bide luzia gelditzen jaku. Presentzia hori bermatu dugu, baina benetako parte hartzia ondion ez da lortu. Ez da lortu. Klaro, hor badago Markoso bat eta horrez, pedagogo argentinar badago, Carlos Escliar oso niri bintzat asko gustatzegatena eta inspiratzen dauena, eta berak hitz egiten dau presentziaz eta existentziaz, ez da? Eta niri iruditzen oso hitz joko politxa dela, ez? Presentzia bada zerbait fizikoa, egotearekin lotuta, ez? Eta existentzia bada zerbait gehiago organikoa, ez? Izatearekin lotuta, ez da? Egisa da, egon badarela umeak geletan eta eskoletan, baina izan badie, ez? Ze kontua da, zuk izateko testu inguru bat behar duezula, ez? Eta testu inguru horretan elkarrekintza batzuk, ez? Hor dira partaidetza reala, ez da? Izateko, zuri identidadea emoten dutzu testu inguru baten dauzkasun elkarrekintzak, jasotzen dituzun erantzunak, jasotzen dituzun eskakizunak, ez? Zu talde horretan nor zaren horrek emoten dutzu identidadea, ez? Eta benetan elkarrekintza dituzunean pasatzen zara izatera
talde horretako kide eta ez talde horretan egotera, ez? Eta uste dut, nabardura oso importantia dela, egotetik izatera pasatu behar ditugula igual ikasleak, ez? Egon badauzkagu, zaintzen ditugu, ez? Eta igual, bilakaera historikoan ez dute horre arretagunia jarri, baina, karo, pasatu ginen, zentro espezifikoetan, erantzun terapeutiko bat emotetik, igual, eskoletan erantzun terapeutiko horrekin jarraitzera, ez da? Umearen defizita zuzentzera, umearen defizit horretan kaina sartzera, ez? Umearen defizita zuzentzera. Eta igual bada momentua, ez? Umea utzipakian eta testu inguruetan jartzeko arreta, ez? Eta baldintzagabeko onarpen horretatik, zedan daukagu eskubidea izateko garenak eta garen modukoak, eta hortik eraikitzen hasteko, ez da? Ez dakizalen ikusten duzun ikasleak eskolan dira? Geroz eta aukera gehiago eskaintzen gabitz izateko, baina horretara iristeko ondion irakaslion aldetik begirada aldaketa bat falta jaku ondion. Benetan inklusioa lortzeko, uste dut lehenengo konturatu inbigarela momentu askotan eskluitzen gabitzela. Nik uste dut askotan konturatu bez garela itzen. Eta benetan pauso hori emunalizateko nik uste dut lehenengo guri barranian zerbait mubiru bijakula. Edo sentiru inbioula, edo ikusi konturatu inbigarela ez, ematen gabitzen erantzuna ikasle batzuentzat egokisa dela, baina danentzat ezetz. Ez, igual ez, gelak edo testu inguruak edo ikastetxeak ez, benetan uste duzu prestatzen direla edo eskaintzen dugunean testu inguru bat kontzientzia daukagula bertako kide guztiendako egiten dugula? Ez, ondion dauko gure ikuspegi praktiko hori, praktikoan ez gaz ikasle guztiei begira. Eta zeintzuk uste duzu dela, ez? Hor, oztopuak edo zerekin egiten da topo irakasle batek, benetan erreza emoten dago, ez? Edo zein ez, esplikau ezkero, beste lanbide batekoa, daukazu ikasle talde hau eta ikasle talde horrentzat eskaini behar duzu testu inguru, ez? Eta zein da daukagun oztopua praktikan ze oztopokin itzen duzu topo hori ez gertatzeko? Bueno, egisa da ez, askotan geletan ditugun realidadiak eta anistasuna oso anitza dela. Askotan pentsetan dugu anistasuna hezkuntza premia bereziak dituzten ikasliek osatzen dauela edo ekartzen dauela gure gelara, baina anistasuna danok gare. Eta, bueno, irakasle moduan bai uste dut gelan ditugun baldintza batzuek, ratioak, goitik ditugun, hezkuntzatik ditugun hainbat eskakizun, eta familia, gure ikasle danen atzetik da zen familia danak, lan handixa daukaula ez, baina bai uste dut bebai guk irakasle moduan ezin dugula gure burua aitzaki horrein azpixen gorde edo justifikatu, ez? Realidadia hori da, baina irakasle garen einien, nik uste dut, gure lana oso lan bizi inbidan lan badala eta benetan konpromisotik inbidan lan badala. Eta, faktore ezberdin asko badaz gure bidea zailtzen dauienak, hor barruen zerbait mubiru inbijakula eta aldogun edo ditugun erramintxak baliatuz, saiatu inbigarela danentzako moduko erantzun bat ematen edo testu inguru bat sortzen zeinetan danak egongo dien eta izango dien. Claro, kontu horrez, aipatu oso konpromisua dela gako, nik uste dela izarra, ez? Irakasle konprometituek beti ere daukate aukera gehiago erantzun
ajustatu hauak emoteko, ezta? Baina bizi dozun konpromisotik aukera anitzetara eramaten zaitzuelako, ezta? Baina, klaro, hemen ezin dugu ahaztu, nik uste dut, importantia dela eskubide bat eta gabitzela, ez? Eta, klaro, gure lanbidean irakaslio gara, ikasle guztien, familia guztien, edo komunidadeko kide guztien eskubide hori garantizatu behar dugun profesionalak, ezta? Eta ez dakit hori lehenengo lerruan eukitzen dugun, edo gehi hau batzutan ahaztu itxekakun eta garen eskakizun horiei, ezta? Txostenak diela, ebaluazioa diela, helburuak diela, ez? Eta, bueno, ez dakit, ekarriko bagin utze aurrera lehenengo beste printzipio pedagogiko batzuk eta lehenengo lerruan jarri, ez dakit ez litzakin izango aurrera pauso importante bat, ez? Zein da gure lanbidea, nola ulertzen dut nik hezkuntza, nola ulertzen dut nik irakasle izatea, eta behin horri erantzuten dutzagunean, ez? Ze erramintza dauzkate hori erantzuteko, ez da? Ze, klaro, ahazten baldin badugu hezkuntza eskubide bat dela ikasle guztiena, eta bat eitzen zurekin inklusioaz hitz egiten dugunean, ezin dugula karrik arretagunea jarri premio berezidun ikaslietan. Zerbait baldin bada, zerbait aldatu berriz gure markoetan da, hezkuntza inklusiboa dela, komunidade guztiei erantzuten dutzen hezkuntza, ez da? Tartean, hezkuntza premio bereziak edo hezkuntza bere, ja ez dakit nola deitu ere, ez da? Baina kolektibo desberdinetako pertsonak egongo liraki, ez? Baina hemen ondo egotea, danon eskubide bat izango litzake, ez? Eta ondo egotea besteekin izaten eta gainera garapen bat eduki behar dugu, ez? Ze urtietan, edo, bueno, errezelua daukat, urtietan egon egin direla eta garapenari ez dutzagoela horrelako arretari jarri, ez da? Ondo egon dadila, bueno, importantea da, ondo egon deila, zainduta egon deila, gustora egon deila, gustorago dagoen ez laguntza gelan, han egin ditzala ordu gehiago, ez? Horre, nik uste trampa batutan erori garela, ez da? Eta garapena hitz egiten dugunean, hirugarren hanka hori oso importantia da eskubide moduan, ez da? Baina, karo, zer bilatzen dugu, zer motatako garapena bilatzen dugu eskoletan, ez? Bai, askotan, bueno, hori, garapen akademiko edo arlo akademiko horrei begira gaz, ez? Gehienetan. Eta ahaztu itzen dugu pertsona moduan garatzeko beste arlo askoi begiratu jakiela. Karo, bai ez, eta gure, bueno, guk azkenengo urtietan behintzat gelan darabilgun markua eta elkarrezketa dia, ez? Eskolak eskaini behar dozkula tresnak, ez? Gure bizitzan importantiak dien erabakietan eskumena edukitzeko eta horri aurre egin alizateko, ez da? Hau da, ezagutza erabili eta ezagutza eraikitzeko tresnak eduki behar dugula, bakoitza bere mailan, ez da? Eta hori gehiago dago lotuta, nik dauzkadan, nire ezagutzatik, joatia ikusten ze laguntza, ze apoio, ze tresna behar duten bizitzan aurrera itxeko, ez da? Eta eskoletan bizitzak badauz. Edo zelan ikusten duzu? Bizitzak badauz. Ez, gozatzen da gela, edo eskola gizarte txiki bat dala, ez? Eskola, askozaten dugu, eskola gizarte txiki bat izan beharko litzak eta gizarte txiki badan enean, hor dare elkarrekintzak, antolaketak, bueno, pasatzen dira gauza asko eskolan. Eta geletan zer esanik ez, ez? Gela bera da mikrogizarte bat, ez? Eta mikrogizarte horretan badare harreman sozial desberdinak, gertatzen dira gauza pilo bat, bakoitzak hartzen dau leku bat, rol bat, ez? Eta bakoitza daukagu gizarte horretan leku bat eta egoteko eta izateko modu bat, ez? Baina bizitza badago geletan, ez? Ni gela batzuk ikuste ditut oso biziak eta emoten dozta olako harridura eta plazer bat ikustea bizirik dauden gelak, ez da? Ikusten dozunean umiak edo ikasliak ikasten ari direla benetan bizitzatik, ez? Eta bizitza dauden geletan asko zerrazagoa da iristia ikasle guztien izatera, ez? Nik uste dut poliki-poliki bagoia zela horrutz
eta geroz eta praktika gehiago ikusi aldiela ikastetxietan, ez? Ba, zuk esan duzu moduan, ez? Bageletan benetako bizitza bat ikusi aldala. Baina, bueno, ondion nik urte gutxi hauetan ukidoten edo bizializen duten esperientziatik, ba, zenbait kasutan, urruntxo eta nahiko urrun gelditzen gare hortik. Eta zentzu horretan, badago eskola nola ulertzen dugun behin importantia da, ez? Gu partekatzen dugu eskola gizarte badala, eta orduan gizarte horretan bizitza dauela, ez? Hori igual partekatu izan dugu, eta sinesten dugu horretan, eta seguro goiazen lekura aleginak ingo ditugula hori hola izeteko, ez da? Eta gizarte horretan, ez? Eskola norena da eskola gaur egon, ez da beste galdera handi bat, ez? Eskola noren pertenentzia da, ez? Ez dakit, ez ote daukagun oso profesionalok ez ote daukagun oso geure eginda, ez? Eskola. Eskola da irakasle ona, eta irekitzen dugu goizeko ez dakiz ordutan, da izten dugu ez dakiz ordutan, eta nik erabakitzen dut nor sartzen den noiz, zertara, ez? Eta, klaro, hornek berriro be, marko inklusiboarekin talka potente bat etzen dau, ez? Esan dugu, hasiera baten, testu ingurua zaintzea dagokiola, komunitateko kide guztiak ondo egoteko, ez da? Orduan, eskolak ireki beharko genituzke, ez da? Bai. Hori, ze eskola ez dugu osatzen ikasle eta irakasleok bakarrik. Eskola gara familiak, eskolako atezainak, eskolako garbitzaileak, herrikuak, auzokuak, irakasleak, ikasleak, hori dana gara eskola. Eta eukidozu aukera horrelako eskolaren bat edo ezagutzeko? Bueno, justu aurten nauen eskola, bada eskola bat, gurasoek familiei presentzia handixa emute jakiena, eta herrixakin be, hartu eman handixa eta zuzena daukona. Eta hori uste dut, benetako, bizitzara, gure ikasleak bizitzarako prestatzeko, gure inguruko testu inguruakin egunerokotasunean hartu eman bat izatea oso importantia da. Eta egunerokotasunean konektatzea ikasle guzti ditxe jaku errezagoa, ez? Eta suposatzen dut, konektatzea ezagutza, papereko ezagutza batekin edo konektatzea bizitzakin realidadiakin. Askoz errezagoa izango dela ikasle guztiak horra iristia, ez? Hori da, bai. Eta esan duzu, ez, familien gaia, egisa da, ez, hezkuntza ulertzeko modu horretan, edo garapena ulertzeko modu horretan, edo lorpena ulertzeko modu horretan, familiok ere, oin pasatzen ez igual familia rolera, familiok ere badaukagula, egiten dugula, ez, indarra, batzutan preseinua, ez, guk ere nahi dugu gure ikasleek alik eta, ez dakit, ulertzen baldin badugu, gure semea labek eukiko dutela bizitza hobea, unibertsitateko ikasketa batzuk bikainki eginda eta teknikoki ez dakize karrera eginda, eskatuko dutzatik eskolari, pues ez, alderdi akademikotan kaina sartzeko ez, gero prestatu behar dalako etorkizuneko mundu horretara, ez da? Familiak eta nun ikusten dituzuzuk, lanetik egongo da suposatzen da, baina... Bai, bueno, nik uste dut guk be eskolatik ez, askotan familien parte hartze hori esan duen moduan asko mugatzen dugula ez, eta bakarrik ulertzen dugula familiaren parte hartzia norberaren seme edo alaban ikasketa prozesuan jarraipena eitzeko partaide moruan ez. Bueno, bai, familia asko, zuk aipatu duzun ikuspegi hortan daz, ez? Beraien seme-alaben lorpen akademiko horreitan jarrita, ez? Arreta hor jarrita, etorkizunera begira
lorpen horiek izango balira moduan, ez? Benetan beraien seme-alabek bizitzan eukiko dauen arrakasta ziurtatuko dauenak, ez? Baina, bueno, nik gure eskolan adibidez ikusten dut familiei eskola irekin jakiela, eta geroz eta familia gehiago ikusten ditut, goguakin eskolai ekarpenak eitzeko, eta hori, eskolako partaide guztiok familia handi bat osatzeko gogo horrekin, eta danon artean ekintza ezberdinak eitzeko gogo horrekin, ez? Guztion ongizatia, parte hartzia, gozamena eskainiko dauen egoerak edo testu inguruak sortzen laguntzeko gogoakin. Geroz eta guraso gehiago. Gusten ditut jarrera horretan. Bada gordoan esperantza, Bai. Beti egon behar da. Bai, eta egisa da igual, sortzen dienien espazio horre, lankietzako espazio horrek gurasoak ere ikusten dabe eskola badala zerbait gehiago, ez? Ez dala bakarrik ibilbide akademikora lotutako, ez? Badala bizitza dagoen leku bat, eta bizitzan bertan bagoia zela eskuratzen ezagutzak, ez da? Bai. Bai, egisa da, horre tokatzen jakula igual guri profesional moduan, pedagogia purtsu bat itxia, ez? Da familiekin joatea lan itxe, baina normalian ondo tratatua garen testu inguruetan ondo tratatzeko joera daukagu, ez da? Eta zaintzen gaituzten lekuetan zaintzeko joera daukagu, ez? Eta igual eskolari bai tokatzen jako pixkat, ez? Zaintzia komunidadeko kide guztiei, ez da? Eta irakasliei be bai, ez? Zoiaz 3 urte lanian, 4 urte lanian, eta urte bakoitzean komunidade berri baten egin behar izan dozu lan, rol desberdin baten egin behar izan dozu lan, ez? Profil batekin, beste batekin, 4 urtetan 3 profil desberdin, bai? Eta horre ez da izango erreza, ez? Testu inguru horretan kokatu, eta kokatze horretan, alik eta erantzun egokin emotia ikaslei, horre ere, zelan ikusten dozu. Igual badago, ez? Irakasliontzako komunidadiak jarri beharko leukien beste begirune bat, beste harreta bat, ez? Transizio horretan harrera plan protokolarioa baino haratago doia zen zerbait, ez dakit zelan ikusten duzun, zatik augusto beta dela beste gai potente bat, ez da? Bai, izan nahi dozu irakaslioi begira, bai. Nik uste dut, hori ez, irakasliontzat be urtero leku berri batera iristia, eskola bakoitza mundua da, eta testu inguru hortan kokatzia, zuzendaritza talde bakoitza beste mundu bada, ikasle talde bakoitza beste mundu bada, orduan, irakaslio kurtso hasieran, ez? Ikastetxe berrizetara iristen garenean, uste dute benetan harrera on bat jasotiak asko aldatuko dauela irakasle horren jarreria, ez? Ikasturte horri aurre itzen hasteko jarreria. Babes bat, segurtasun bat sentitzen dozun momentuen, zure atzian talde bat daukatzula sentiruten dozun momentuen, nik uste dut irakaslia seguru hau sentitzen dela eta segurtasun horretatik esku hartze inklusiboagoak, gozamenetik eitzen dien esku hartziak izango diela eta esku hartziak posizio horretatik eitzen baditugu danontzat. Irakasliontzat eta ekarri behar eskolera, gozamena, plazerra, konpromisua, bihotza, gorputza, bizitza, ez, pixkat. Hori da, bai. Eta gero ja burua, eta izango litzake pixkat olan labur bilduz edo, ez, aipatutako gai guztiak. Ez oso gai interesantia da, zatik nire iruditzegat harrera horrek, ez, familia berri bat atorrenean egiten dugunean moduan harrera, irakasle berri bat etortzen denean harrera bat eitzea eta
harrera hori ez daukala zertan egin behar irakasle klaustro batek, familiak egin dezake. Osea, irekitzen baldin badugu, eta hasieran esan dugun moduan, komunitateko kide guztiak, baldin bagara erantzule, komunitateko kide guztiak ondo egoteko, hor aukerak biderkatzen die, baina itzel, ez? Eta nik uste dut, hezkuntza eta inklusioaz hitz egitera askoan gai hauetaz hitz egin beharko genukela, ez? Osea, ez dagoela estrategia konkretu bat dela inklusiboa, ez dagoela liburu bat, errezeta bat, baizik eta dagoela bizitza ulertzeko modu bat, hezkuntza ulertzeko modu bat, pertsonak ulertzeko modu bat, ez? Eta behin posizio horretatik zuzan dozu moduan gozamenetik eta konpromisotik, ez daukazu beste aukerarik, danei erantzutia, baino gorputzak ez dutzu lagatzen beste zerritzen, ez? Eta orduan saiakerak etorriko die, eta aleginak etorriko die, ez da? Bai, bueno, ze interesante, Gaixa, Ez que tela marinera. Bale, ez dakit, igual tertulixo honetan bai guztoko jaten, eta nik uste dut interesa bal jakuela bai entzuliei jaso dozun formaziotik, ez da? Zerren jatzu lagungarri, ze bota dozu faltan, ez? Guk edo unibertsitatean gurekin ze izan da zuretako, momentazo, zer konbendio moten dozu guri formazioan sartzeko edo, zer botatzen dozu faltan, ez dakit. Bai, bueno, nik unibertsitatetik, unibertsitateak emunduzta nire irakaskuntza jardueran ikuspegi inklusibo batetik jarduteko beharrezkoa daukoten begirada hori. Begirada hori, aniztasuna guztiok garela, anistasunai erantzuteko testu ingurua dela aldatu edo egokitu biedana. Begirada sakon bat garatzen lagundu duzta. Baina nire egunerokotasuneko praktikan, ondion be ez dotelako esperientzia hondirik euki, eta hori be esperientziak ematen dau erreminta potentienak esperientziatik lortzen die. Baina egia da nire egunerokotasunean ikasle batzuei erantzuterako orduan benetan erantzun inklusibo bat emun gura horretan momentu batzuetan sentiruna zela Erramintza faltan. Erramintza faltan, edo agian izan da ez nazela ausartu, benetanko pausu bat ematera. Leheno aipatu dugun horrekin irakasliok, beti testu inguru edo ikastetxe berri batera iristen garela ideia horrekin lotura einaz, zu ikastetxe batera iristen zarenean be, lehenengo momentuan igual etzara nor. Orduan, horrek asko mugatzen zaitxu neurri baten. Baina hori, uste dute unibertsitateak eskaini duztela benetan eskola inklusibo batera hurbiltzeko lehenengo behar dan begirada hori. Eta bai uste dut begirada horren garapenerako formakuntza jasobieko gaukela irakasle danok. Eta ez hezkuntza premia bereziko irakasliok. Zen lehen esan duen moruen askotan anistasuna lotzen da hezkuntza premia berezitako ikasliekin, eta askotan ondion ikastetxietako praktikan ikusten da zenbait irakaslek ondion ikasle horiek ulertzen dituztela laguntza irakaslien edo aholkularien edo entzumena eta mintzairako irakaslien ikasle moduan, ez? Eta, hor behar da ikuspegi horren aldaketa bat, ez? Eta ikustia ikastetxietan gazen profesionalok talde bat garela eta talde izaera horretatik saiatu bigarela gure ikasle danentzako egokiak izango dien testu inguruak sortzen. Ikasle danak direla irakasle guztienak, ez da? Nahi. Oso ondo. Bueno, igual bukatzen joango gara, plazer bat izan da, elkarrizketa ukitzia,
emozionatu naiz eta asko gustatu jat zelan jarduten duzun gozamenetik, konpromisotik, iruditzen jate horre diela, erramentxa importantienak. Iruditzen jate zure parian ongo dien ikasliak sorteko dunak izango diela, usartuko zarela, seguru. Gu hemen egongo gala, jarraitzeko dugula hemen egoten behar dozunerako. Eta, igual ez, izteko edo, daukagula lana handiokan, baina, gerra de guerrilla esaten dena, ez da? Bakoitzak bere lekuan gauza txikisak itzen, joango gara aldatzen. Eta bitartean, kaina emoten alde danetan, ez da? Ikasle guztien eskubideak bermatu daitxezen, ikasle guztiak ondo egoteko eskubide hori, eta pertsona guztiak duinki bizitzeko daukogun eskubide horren alde. Ez da kedoko zuen zeu segehitzeko, Maili? Ez, hori, esan dozunan aritxik, ondion bideia badauela eta luzia, baina, geroz eta praktika eta inklusibo hauak eta nahi haundixaua ikusten dela danon partetik, gizartean partetik, danok kontuan eukiko gaitxun eskola eta gizarte bat lortzeko orduen, poliki-poliki aurrera. Hori da, geratu barik, ez da? Bai. Oso ondo. Eskerrik asko Maili, eta eskerrik asko ikusentzule guzti, eta onaino gaurkoa, eta bihar jarraituko dau alumni hitzaldi honen zikloak, 3. hitzaldi xake.